Ona. Festa giroan giro ederrien gatoz. Entzun, bueno, betiko moduen. Baina batzutan gehiago, beste batzutan baino. Uda giroan sartuta ja festa giro dator. Festa honenak, udakuek? San Ferminak. Iruñeko San Ferminak. Behitu, izan leike. Bai. Niri gustatu San Juanak esate baterako, lehenengoek dielako. Ja. Gero Madalenak, neskazar nahielako. Da gero ja Bilboko azten nagusi. Nire herriari, baina zuko esbiazu bat. Bueno, bat hilabeteko. Dos. Ekainean San Juanak orduan tolosan. Uztailean San Ferminak. Bale? Eta guztuan azten nagusia zuekin batera Bilbon, bai. Ondo, eurei galdetzeko unea iritsi da. Datozela gure nahiakideak! Ni luzeko festa da! Beina detan orea, iar detan ora, Mireia, eta hola. Uda datorren ninde guzkitzu eta festazten danien segurtzero goten gara, bainatetan nerea. Holan festaren bat, aukeratzekotan? Argi dago, Lexakako San Ferminak, klasiko bat, kanpin dendaki, bai. Kaiko Karmengoak. Baina, zuek azten nagusienetan antolaketan eta gustatzen zaigu, baina piratetan eta baina. Behatze egun jarraia gaina. Baina nahi Karmengoak asko gustatzen zaizkit. Ederto, Miluzeko festa, ze moduz? Ondo, ikaragarri. Ikaragarri ondo, Entzun, rekorrak hausten, 13. saioa ez da bat ere erreza hau, 13. saioa, eta 6.100 euro. Beinatetan erearen txak. Bueno, eta beinatetan nerea, festetan dudan Euskal Herrian zehar, baina badakizue betaurreko beltzekin, eta soinatzen eta ibili beharko zaretela. Ez dugu uste. Izar bihurtuta. Kontuz, jende askoren artean, apur bat interesagatik ere gerturatu ditekelako. Kontu kiribiko bat, eta hainbeste irabazita. Ja, zuzertara gonbiatu. Oski. Atrakatuko gaituzte. Ondo, bai, baina humorez. Ba, beti. Atrako baten aurrean humorea, hori beti gomendatu izan da. Lagunek. Lagunekin bai, lagunekin. Baina, nerea bai, gaurko helburua, zein izango da Miluzen? Zakua, beti bezala. Zakua. Behiz jota, ondo. Bai. Behin, horren beste finaletan egon eta gero, ja ikusten duzu, Argia. Imaginatzen Ia banatzen dugun, geu begogoz, Hau pasuek, ongetorri. Iartetan ora, Gabon, zer moduz? Ondo. Zuek ere festazaleak bai? Bai. Onjarbin, Iart. Irungoak hobeto. Apa, bai, Niretzat bai. Bueno. Baina, igual, oso girona dau. Ez da zer gertatzen, gaur igual saioa eta gero joan duzu Irunera, lotara, baina... Igual bai. Nora, zu zara uzarrazia uzutakoa zara? Ni azken portukoa. Azken portuko festak... Kategorikoak. Jarto zeuden, Abuztu, 10, 11, zer da? Ibili zara zuen, ez, esan da, eta zeuek ze fama jartzen dira zuen, kontzertu honak, eta... Bai. Bueno, Miluzen ere gustora? Bai. Tamaina hartzen, neurri hartzen, ez da? Pixkanaka. Bigarren saioa gaur, dirurik momentuz ez, baina, lasai, esperantza bai. Bai. Iart, ikusten zuen komunikazioan ikaslezu, gustatuko litzaizuke, Euskal Irratian lan egitea, edo erne idazki, be plan bat ere baduta. Ametxetako beste lantegi bat. Valentziaga museoa. Moda zalea. Moda zalea, eta jostunare bai, ez da? Bueno, zer? pixkat. Hemen ala dio, Bai. Ze, josi duzun azken pieza? Sonian dara batzun hori esaterako? Ez. Aspaldiz dut josi, igual azken aldean galtzak moztu tola, baina... Bueno. Bestela azkena igual soineko bat. Gero hortik Valentziaga museora badago koxka bat igual, ez da? Bai. Begira Valentziaga galtzak nola mozten zituen, ez da? Ari zera erakutsi barik. Begira, ikusten. Joskurek ez dira ikusten. Eta Nora, zu behirale lanetan? Bai, justu aurreko asteburuan egon naiz hori jon, asteburu pasa eta guztua. Ondo, ze talde da edo nola da? Zara eusko aur kultur taldea. Aur kultur taldea. Eta zenbat urtetako, ozea din edo? Dela 4 urte hasi nitzala eta asteburu honetan egon naiz elatxe 3 eta 4 komiakin. Ta? Guztua, Bai? biurri batzuk. Bueno, gaur begirale gu. Eta zuek ondo pasatzeko presta, doz? Animo bikote, zortean. Gure bikote barria, Mireia Olatz esango duz? Ondo. Ondo, azteko gogoz eta Miluzen sartzeko gogoz, seguru? Bueno, Mireia lagunek. Bai. Noiztik, non ezagutu zineten zuek? Duela 6 bat urte, unibertsitatean ezagutu ginen. Oso ondo? Zer ikasi da? Ni aurre hezkuntza eta bea lehen hezkuntza. Eta orain lanien Mireia non? Bai, Zarautzen, Antoniano Ikastolan. Ikastolan? Eta Olatz zube bai? Zer eginetan? Txikiakin irakasle bezala Hernanin, Aratz ikastolan. Oso ondo, kirolzalita be bai? Bai, amorratua. Kirolzale amorratua, ondo? Bilek, bai. Orduen zer Miluzen zein da helbura? Irabazi edo partartu edo zein da? Itxura eman deneko. Ados? Salbatu gaur eta ondo pasa. Hoi da. Bueno, noke ekarri du nor?
Edo bilen arteko gauza bat izan da. Bilen artean bata bestia ez da gutxi ber, xaxatzeko eta... Bion artean antza baduze asmo bat ere. Bai. Diruarekin eta. Bai, furgoneta bat alkilatu eta Australia... Bidaia. Bidaia. Earra izango zen. Bueno, furgoneta Australian. Bai. Noski, ere. Esko zaintzen baita espedizioa gainontzean. Badirutxue behar derretarako, Bai, berko. Munduko beste puntara joateko, Ondo. Hemen dikariatu. Mirai eta Olatz, batiek zabal-zabalik guk, zuentzat, eroso pasau ziren, tegia oso ondo pasatzen dugun dano batera. Hau pazuek, ongietorri. Uste dut ematen duela, Bueno, ez dakit prezioak eta furgonetaren anabera, ematen erosotasun, baina erne gaur, Miguel Luzen jokoan, 16.600 eta 90 Aipatu ditugu eta igazki, udako festak eta esango nuke nik egin dituan gaupasarik luzeenak, bai? Egin ditudala Bilagonako Santiotan. Haupa Bilagona, beho doizela, eserrik azeratzea. Benetan, Gaupasarako festa osoa proposak. Eta hori esan da, Mireia eta Olatz, gaupasa baino lehen, bestelako damatu, mesedez. Aukeratu, ze probatan, aritu nahi duztu lehenbiziko fase honetan? Gu potokumeak. Potokumetan zuek, beinatetan ere azertan jarriko ditugu. Ikusi, makusi. Ondo? Iartetan ora berriz, Trigoren berbetan, ondo? Ba, festa giroa, ikusi makusiko oso beharrezkoa da kaulan ere. gizartearen osasunerako, Gu parranda egiten dugu beste. Horregatik. Zuna zera horretan. Eskerrik asko. Saiatzen gara. Entzunea ama. Zapigorria, txistorra, su artifizialak, danborra, Leon Erregea, Joalduna, Marijaia, eta Zeledon. Azabela festa, demora bainat, Marijaia. 8. Danborra, Nerea. 4. Joalduna. 2. Zeledon. 8. Su artifizialak. 3. Zapigorria. 1. Txistorra. 2. Leon Erregea. 5. Marijaia. 7. Danborra. 4. Aupa. Eta Joalduna. 6. Aupa. Beñat inspiratu da. Bai, ez da. Bere lagundarak ikusi hor Ez da eta kontuekin. inspiratu da. Danak eun puntu hau pasoet. Iartetan ora tribuaren berbetatoz, zuek zer elikadura eta zaintzen zuien? Bai. Bueno, hain residentzia bizita zaila. Baina, bueno. Otortuak zuek prestatu nora edo Berotu. berotu? Bueno, fruta, barazki, tuberkulo artien, pozik? Bai. Bai, tabla horri buruzkoa da. Gure tabla dator. Tribuaren berbaki hartzeu hasita denpora. Pomeloa. Bollurra. Pomeloa, nora? Bete raba. Pomeloa? Angurria. Pomeloa? Arabi sagarra. Erremolatxa? Boiurra. Pomeloa? Arabi sagarra. Erremolatxa? Arbendola. Pomeloa? Arabi sagarra. Erremolatxa? Luzokerra. Pomeloa? Arabi sagarra. Erremolatxa? Angurria. Pomeloa? Arabi sagarra. Erremolatxa? Arbendola. Pomeloa? Arabi sagarra. Erremolatxa? Luzokerra. Pomeloa? Arabi sagarra. Erremolatxa? Mugurdia. Pomeloa? Arabi sagarra. Erremolatxa? Ziazerba. Pomeloa? Arabi sagarra. Beterra ba! Beterra ba? Antxe erremolatxa zai! Ezez! Zo erremolatxa zaleak ezan za. Ez. Bueno, trukean 10 puntu, animo. Ziazkor bat aukatugu. Milagonen Bai. jartzen digute menuen. Eta luzokerra, Bai, pepinuen, ondo. hori da. Mireia Olatz, bertso zaleak ere bai, kirola bai, bertsoak ere bai. Bai, gustokoak. Horrela, botan nahi duzu bat orain edo? Ez urrengoako Ados. gordeko deu. Txirritatxo, Erne, behartu baitute ordainketa bat txartelarekin egitera. Ondorioz bertso hau. Animo. Gauzak aldatzen doaz, Zeharo. aurrera, Denborarekin. lasterrezerrezta, Ordainduko. bileteta, Txamponekin. txartela edo.
Telefonoa. Baita, Bluetootharekin. agian noiz bait, paga, Liteke. 8 handi. Batekin. Hau pasuek! Hau pasuek! Irri txiki bat agian? Olatz konturatu zera Hoxe, be bai? bakarra, Bai, arra bota eta. Bueno, Bluetootharekin sartu zireken, baina. Errojoarekin, 7,50 puntu! Txirritatxo dau, oituta, Bai, ateratzen dagoen bilete. eta zema da, eta aurrena dena gazera erakutsi, eta gero hau, hartu. Beinadetan ere, Carmengo jaietan, zemat ibintzio. Asko. Ibaiatuko dugu denboran pixka bat aurrera. Eta pixka bat ona ere, bai, hartu lekua, hartzetan ora bestaldean. Ondarribia zarautzen, puntu beharrean, oski, animo! Denbora, Robota. Errobota. oso ondo. Oso ondo. Bizkarreko mina. mina. Migraña. Zehazki? Lumbarra. Lumbarretako mina. Zer? Lumbarretako mina. Bai, Izena? izena? Bai. Lumbagoa. Bai. Aitona xarra. Zerra. Eta laguntzaia. Birra aitona. Ah, Birramona. Bai, birramona? Birramona eta... Birriloba. Biloba. Oso ondo, hartu lekue. Guau! Azkar, Ez da bat erreza egiteko eta ez da bat erreza asmatzeko hau, Pentsa, peinatek ere ez du ontzat eman. Ez dut irakurri. Bai, oso ondo eta azkar, bai. Birramoma, ze suerte. Birramomarik ez dut zile, Inok? Bai, ni bai. Ni bai. Bai, Mireia ze ona. Bai. Nora zupe bai? Bai. Ze suerte. Ondo. Eta ganera danak asmatute. Gainera. 70 puntu eta puntu izate. Iartetan ora, zuen txana orain, Mireia olaz bestaldean. Zuek iragazen lanetan orain, ados? Iazte ateratzen den. Denbora. Bai. Hotza. Bai. Izotza, hotzikara. Denbora. Denbora. Ondo, bueno, lotu. Denbora hotza. Negua. Bai. Bai. Oso ondo. Marakak. Bikain. Bilen lagunak, dantzan, festan, parrandan, kasoin. Besarkatzen, aspaldiko. Agurtu. Zemuz. Bai, bueno, zertan? Zemuz besarkatzen. Kasoin. Agurtzen. Aurkeztu bata besteai. Beraz, zer egin dute? Festa batean elkarri ezagutu Oso eta ondo. aurkeztu. Ondo! Ondo? Horretarako ere garrantzitsua, Bai. Parranda egin, Bai. jende berri ezagutu. Gizartea hobetzeko kontu eta parrandarena. Hortan ari gara. Zeuen modun gelan, hau pasuek, lehiakide barriak. Erta, 70 puntu! Zemat imintzio, Mireiak eta olazek lanean, Bai. Bai. Ahotsa aurratu gabe orain noski, xili-xilik, hartu lekua, beinadetan ere bestaldean. Beste hiruko batekin, borobilduko dugu, seguru. Hortxe kontzeptuak, denbora. Takoia. Ondo? Takoia Takoia puskatu. puskatu. Oso ondo. Etxe bat. Ez, Dorrea. Piramideak, Egipto. ez. Iglu bat. Kanpin den da. Triangelua. Aba, Mireia. Kupula. Teilatua. Ez, Eskalatzeko eliza. ez, Vale, torre bat. ez. Ez dakit zer da. Beste zerbait? Zer? Gabonetako arbola. Bueno, zer Zuaitza da? pinua. Pinua, bola. bai, ondo. Gizeia. Eskupilota. Eskupilota, partida, bi persona. Publikoa. Bata bestari errebota eman. Aurrelaria. Bai, eta? Eta atzelaria. atzelaria. Oso ondo. No. Askotan Oderto. aipatzen duten ereak eta bainatek gukirolaz eta, bueno, aurrelariak eta zelaria jokatzen dutela, binaka hori bai. Ba, nik enekin. Ni baina entratzen naiz. Guk ikusten genuen hor kuadrilla, frontoian, ondo koordinatuta. Lehiakideen artien, ze konexion, hau pasuek 70 puntu! Ederra! Bai. Konexion gauza derra gabizitzan. Eroglifikoak. Konektatu, erogliorekin orain. Konektatu Zer erraza hori, erogliorekin. Bainatetan nereak badaute zezer, Konektatzeko erogliorekin. Bai? Lehenengoa, prest, denpora. Ondartzatik ikusten da. Hortzimuga. Oso ondo. Beia
Mu, soinua egiten dugu eroglifikoetan. Zenbatu beharra zegoen, kasu honetan, 1, 3, 4, 6, 7, 8 mu. Zetak enduta, 8 mu, bikain baina. Oso ondo. Carmengo jaietan, 8 mu babibietan. Beste zerbait eskutan. Nien nintzen biluzen eta asmatze du nuen. Segituan gaineta. Qué horror. Bere buruaz motxatu. Baina eta nerea, bigarrena, denbora. Dagoeneko gelditu da. Txin, Bai? txingorra. Oso ondo. Topa egiteko txin-txin egiten dugu eroglifikoetan. Zati bat ez dugu behar, txin, eta gorra ez duela entzuten adierazten dugu, txingorra bikain. Baina, ez da, gero bestean medeak oso ondo baita. Puntu, bikain. Iartetan ora. Zazai. Eroglifikoi astindu berromateko prest. Lehenengoa. Denpora. Ura bai neskatxa. Bai? Pirina. Oso ondo. Barat. Pi ikusten dugu, eta egina behien, pinpirina, erto. Berba politxea, pinpirina. Pinpirina. Ondo definitzen du gainera, adierazten dena ere. Ia bigarrena, denpora. Kutsa oraindik ez dugu. Ustu. Nor da? Ustu. Ez. Bizgetu. Ez. Jarraitu, nora, venga. Tu. Peratu. Bai? Peratu. Bai? Zer. Kutsa oraindik ez dugu. Zerbait peratu. Peratu? Aurretik? Kutsa? Lurperatu. Lurretamets. Lurretamets eta lurperadoa, tu gero, lurperatu. Bigarren hau lurpean geratu da. Bai. Beste askatuta, ondo. 50 puntu neskak. Eroglifiko izan da midegi talatzen zat, zer? Ondo gogoz edo? Bai. Bai. Etxeko lanak egin da datoz hauek. Oso ondo, ia asmatzen dugun, lehenengoa, hause, denpora, noiz joko dute kontzertua? Hasi irakurtzen? Bai? Ura, botella. Ez, bale? Ura... Alarma. Bale? Venga, irakurri, Garun... irakurri, eragiketa. Iopa, Gauean. ondoak, hasi gara, ura, akenduta berreketa tan egiten dugu, kanpaiak. Gaur bertan. Egia da, erogliok, ongietorri garratxamarra egin digula. Askartxu jonda, ez zan hain zaila bez, askartxu hau, Mirei Olatz, Animo, bigarrena, denpora. Etorkizuna irakurri dit, venga, hasi, bale? Muleta. Muleta euskeraz, venga? Muleta euskeraz. Ja, nora, hasi. Bastoia. Hasi, makuluak. Makuluak? Etorkizuna irakurri dit, hori esan da orakuluak, igual ataratzen genuen, bai? Makuluak, marikez, kuluak, bai? Orakuluak. Makuluri gabe? Bai. Eta punturi gabe? Santio giroa jarriko dugu platoan? Bai. Iluzeko eskuaren deiagarra. Bilanako festak! Aurrera! Iluzeko eskua! Hasi da, Santioak! Ze ona! Ondo, Ia izena. Bilaonako publikoa zuri musikaztalatik, kapasuek! Eta bereziki... Adarjolea, izena? Izena? Adarjolea, izena? Jakez. Jakez, DBH lau, gainditu duzu dagoeneko! Justifikazioa antzonek! Gure kontu. Ondo. Bilanetan nerea, zuek kortarako komodoina behar. Bueno. Ikasle pisuetako egunerokoa. Ze euskal txirrindularik irabazi zuen munduko txapelketa, 85ean. Abraham Olanok, Joseba Belokik, Manino Lejarretak edo Markel Irizarrek. Pentsatu txik. Zamore eman horrela. Joseba Belokik. Mariano Lejarretak. Marin no. Mariano.
Guga. Markel Irizar. Lanok. Txirrindularitza zale amorratuak berak ere. Ene, vokalik ez eta aurrera. Adimentxu, bertxio berri bat. A2. Eromeria. Zer besti? Kalambreak, porru patata, kolore. Kalambreak. Aipatu da hor, bai? Bai? Kolore. Ah. Ziona, esti hau, Bai. Zoritxarrez. Ona, bokala? Da gero polimaitasuna zan, kantua. Bai, za, honeka, beste agura. Polimaitasuna baino Bai. ezin topatu. Ados ez ziren jarri baita, bestian. Beinatetan erea. Hauetako zein ez da Euskal Argitaletxe baten izena. Susa, Lamia, Tartxalo edo Igela. Susa? Buah, Susa Bada. kristana da. Igela. Hore bai. Itzulpenak, iglak. Lamia. Ondo. Bokala? Nahiko lan, ez da? Eskatzeko. Beinatetan ere, animo? Entzun? Frantziako turreko C ediziotan, lasai! Aize, susto, gantxo! Nola bizela kantu honek? Poker face. Bueno! Oso ondo. Askatu? Ja. Ikasle pixotako egunerokoa, azken pixuko egunerokoa. Claro. Bai, bada. Bada, tamarez. Ia? Komuna garbitu behar eta inork nahi ez. Bai, gertatzen da, Askotan. Ai! Oso ondo, goaina zeukat. Bakoitzak berea, aldiro, Kalkulok egiten nahi geha, eta Lotxagarria izaten nahi da. Bueno, Ez dugu esango, baina... biologia ikerketa bat egin daitekean, ez da? Bai, mikrobiologian da. Iartetan ora, bigarren eskua, eta segunetik abiatuko da eutxi abantailari. Horregatik dago ubelduraz betea. Nor bilakatu digu Hawaiiar adimentxuk. Itziarra tienza, Zarako Zar, Getari. Etxegarai, edo Naiara Arnedo. Itziarra tienza. Eta ez du lan handirik egin, Oso ondo. Bokala? Aurrera, entzun! La, zenbat aldiz entzun dugu, la hitza around the world kantuan, 8 amasei, 24. 24. Errobatea? 20. Bertxolariak, nabari da. Bokala? Iart, nora, aurrera. Zer esan nahi dute VHS, siglek. Video Hobby Screen, Video Home Server, Video Home System, Video Huge Size. Video Home System. Oso ondo. Zagutu duzu ezuek? Arrakala hemen, Uf. Ondo? Bokala? Ez, barkatu. Eta aurrera? Bai, aurrera. Entzun! Bizi gaitezen betiko. Zeitz eskutatu dugu Euskarriaren topa dagigun kantuan. Bakean, elkarrekin, lagunekin, ondoan. Bakean. Noski. Topa dagigun eta bakean, bizi gaitezen betiko. Zema gustatazten Euskorri? Benetan, Bokala? Eta, saiakera edo azken erronda? Horregatik dago ubelduraz betea,
Itzulipurdika. Zein da bekoa? Bai? Saiatuko zarete? Mendian bera korrika. Venga, zi. Mendian bera korrika baldarra, Itzulipurdika. Bai? Osondo! Mireia bat! Errebotean finaritu zarete, hau zuenetik abiatuko da, zuzenean. Hirugarren eskua. Orain, brunch esaten zaio. Ondo? Txirritatxok, idatzi eskua edo. Nordaragaziko aktorea. Philip Seymour Hoffman, Matt Damon, Jesse Plemons, Bill Paxton. Jarrenon ikusi honik hau. Bai, Bai? Matt Damon. El Camino pelikulanik. Ez da Matt Damon. Bill Paxton. Jess Plemons. Oso ondo, orain buruen eukikot. Ikusi dut eta ondo, Bai, berezia tipa. Ai, badakit. Badakit, bai, Hamar puntu, erantzun dute, lasai, bueno, bokala zuek bitartean. Bai. Serie baten espiena eta Hau tartean. hau tartien, Bueno. oso ondo. Mireia Latz. Londreseko irudizek eta. Entzun? Ze talderena da Yes Sir, I Can Boogie kantua. Bakara, ABBA, Boney M, Bee Gees. Bota. Aba. Bakara. Han! Zare pelagikoarekin. Bokala? Mireia Olatz. Ze bertsolari bihurtu du pailazo, adimen txuk. Oiana Igoran, Nerea Luzondo. Bai. Bai, ez da. Herrikoa. Alaia Martin. Ondo. Bokala? Bokala? Orain brunch izaten zaio. Txe. Gure garaian, bai. Bikote? Probatu nahi duzue? Bai. Animo! Berandu bazkaldu duenak, bazkaria ukitu ere ez. Ikusi nora egin duzuenak atxa. Bueno. Eta segi puntua biltzen? Entzun hau? Nongo taldea da, hemen dikat. Portugalete, Arrasate, Iruña, Oñati. Bai? Arrasate. Iruña. Orain bai? Iruña. Eta askatzen dut. Baina bokala lehenengo. Emozioa, ja. I edo? I. Orain brunch izaten zaio. Biek batera. Nire eskerrak zautzen, Bai. Berandu gozaldu duenak, bazkaria ukitu ere ez. Orain brunch izaten zaio. Bigarren komoina! Mazkaraiuak eta kontuak pil-pilean ditugu. Ari danak irudun da berrogeita marta bi komodin, Beñat Nerea, Iark Nora berrunda berrogei eta komodina, Mireia Olatz berrunde irurogei. Ie berdin dut markagailuak, sare barik, Mireia Olatz zuek ausart. Animo! Zein da zuzena, Beñat eta Nerea, zeuek erantzuten hasi, lehenengo errondan, metodo pedagogikoak dira. Comanche, Montessori, Waldorf, Ramersdorf, Pikler, ikasgela iraulia, Okutier, Doman, Arbela Hutsa, Reggio Emilia, ludifikazioa. Montessori. Oso ezaguna. Maria Montessori sortua. Iark Nora. Ludifikazioa. Jolasen arauak oinarri dituena. Mireia Olatz. Pikler. Erabili duzue, sekula? Ez. Bueno, lasai, zuek ariketara orain. Beñat Nerea. Ikasgela iraulia. Ingelerazko flipped classroom. Iart eta Nora. Waldorf.
alde lanak eta... Mireia Olatz? Reggio Emilia. Ondo? Beñat, Nerea? Arruela Hautsa? Hau, asmandutakoa da ba. Iarte eta Nora? Doman. Ondo? Azken erantzun zuzena? Taula errematatzeko aukera, Mireia Olatz? Honeko horrek amar. Zuzen bakarra beste biak okerrak dira. Eta, bat? Ni, agun esonatzen. Bai? Bota? Akoturier. Zuzena, ba! Eta herritar puntu! Hori Oiartzunera! Bigarren erronda didanok, Iart, Nora, zebek hasiko zarete. Emakumeek idatzitako liburuak dira. Frankenstein, To Kill a Mockingbird. Arrotasuna eta aurrejuzguak, Ana Karenina, Goseiokoak, Neskamearen ipuina, Printze txikia, La Casa de los Espíritus, Gela bat norberarena, Maitasun kapitala, Madame Bovary. Maitasun kapitala. Carmele Jaio handiarena. Mireia Olatz. Bai? Ezin. Printze txikia. Antoine de Saint-Exupéry, bai, zaguna. Gose jokoak. Susan Collinsek idatzia. Iart, Nora? Bai. To Kill a Mockingbird. Harper Lee, estatu bat barrarena. Oso ondo. La Casa de los Espíritus. Allende. Isabel Allende, ese liburu politxe. Iart, Nora? Ana Karenina. Leon Tolstoyren eleberria da. Beñat, Nerea? Frankenstein. Mary Shelley? Planto 50 edo aurrera. Beste lau. Oker bakarra dago. Claro, ez dago... Ja. Konsensu hartasuna eta... Ba, planto ingo deu. Seguru jolastuta. 50 puntu zuentzat. Madame Bovary zegoen leguzkanpo, Gustave Flaubertek idatzia. Eta hirugarren erronda, Mireia Olatz. Bilboko metroa hartuta, bisita daitezkeen herriak dira. Mungia, Bakio, Barakaldo, Erandio, Leioa, Sopela, Plentzia, Basauri, Berango, Larrabetzu, Santurtzi. Metroan Nora. Iritsiko gara. Plentzia. Beñat, Nerea? Leioa. Iart, Nora? Barakaldo. Mireia Olatz? Basauri. Beñat, Nerea? Sopela. Iart, Nora? Berango. Mireia Olatz? Bakio. Oso urruti Bakio. Beñat, Nerea? Santurtzi. Iart eta Nora? Azken erantzun zuzena. Komoina daukazu, eh? Ah, bai, komodina. Ui, baina eta dio. Eta 50 puntu. Urrezko komodina. Ta markaioak ia berdinduta geratu zaizkigu 450 Donostian, Hondarribia Zarautz, 450, Orio Jartzu 410. Mireia Olatz. Eta azken akatxero itarteko. Hortxe, geratu 20 puntura. Geratu gara, baina akatsa galde batera utzi. Eta gogora dezagun, favorez, ze saio egin duzuen. Lehenbizikoan gainera, ez baita erraza izaten, iritsi leku hartu. Zer moduzko esperientzia? Ona. Bai? Bai. Zuen ikaslei, gomendatuko diezue hemendik 10-15 urtera, buelta egitezen. Geizkore, bai. Gu hemen hariko gara, Esango dugu, esango Zu dugu. bai? Baita zu ere. Zuek ere ala espero. Mila esker. Eska, plazerra. Aurrera biluzen. Iritsi berriak. Etxerako bidea hartu behar izan dute, Beñat eta Nerea. Osta, Modin eta erabilere ez, eta... Ez dauden ez dut aukitzea, bueno. Bueno, ja hori izango da, ezta? Iart Nora? Ez du. Metroa galdu dugu ia.
Bai. Baina harrapatu dugu. 13. izango da, 13. saioa, baina eta nerea. Bai. Uste dut merezi dutela gorea, datorren probari, paso emateko. Zuek esango bazen dute. Bai, badakizu? Bai. Jarraian mihilu zen. Soka! Soka dira nagoaz! Iartu zanora erantzuna dena gartu lekua. Ondo, bila ona. Oso ondo. Erne, denbora. Urteko ze jaiegunetan egin zen EITB-ko lehen emisioa. 31an, abendoko 31an. Bai. Zer deitu dizu frantses batek, cochon esan badizu? Zerria. Zerria. Islamaren arabera, zein arkangeluk egindako errebelazioa jasotzen du Koranak? Paso. Gabrielek. Ze arrainen izen zientifikoa da Merlucius. Legatza. Noski. Gorputzeko ze organotako gaixotasuna da gastritisa. Urdailekoa. Ondo. Eta zein da, egutegi txinatarrean ageri den felido bakarra? Paso. Tigrea. Zein margolari den lanetik hartu zuen izena impresionismoak? Paso. Monet. Eta nobleziaren zein titulu dauka Dracula, vampiroak? Paso. Dracula kondea da. Ze kiroletan nabarmendu zen Mauricio von Triest? Txirrindularitzan. Bikain. Zein kontinentetakoa da mamba beltza sugea? Afrika. Ondo. Zen lanbidegatik da ezaguna Gordon Ramsay, eskoziarra? Sukaldaria. Sukaldaria da. Ze organok ekoizten du behazuna? Paso. Gibelak, zenbat da, 88 gehi bat. 11. Oi. Ze urtetan utzi zuen Zayn Malikek One Direction taldea? 2011an. 2015an, nola du izena Klararen aitak Heidi marrazki bizionetan? Sasman jauna! Iartetan ora, eusten gaur? Aurreko baino beto. Aurreko baino beto, eta egunetik egunero betzen. Ze mouz hauek? Ze sentsazio? Ondo, lasaiago. Asko zoia. Ondo, urrengo miluzen utxik egin barik ikusiko gara? Bai. Aguaztu ez! Eskerrik asko. Beñan eta nerea eta beñan. Ze izango dira horrela orain pixka memorian atzera egin da? Bost final, dara matzazue jarraian? Jarraian? Bai. Utxien ez, bost final, hau da, hau. Ze, erakusta hori da? Bai. Seguidan segire, bai, akaso. Segi final, seguidan akaso. Zakurik irabazia, Ja, bai. Aizu ez gora, zi, Ke duro. Hori da aldi berean, goze hori ere aktibatzeko. Bai. Bai? Azaparrak erakutsiko dizkiogu gaur ere? Zaiatu. Erne, miluzen, jokoan gaur. 16.000, 6 eta 50 euro. Eta uste dut, Ilazki, azken saiotako jarduna ikusita, zordi egula Santiotan gau pasa bat. Rankina publiko honena, Zubimusu ikastolako lagunak bila honak, ibejo nahizuela. Amazazki zurki, anauta inukutatik ere. Zaino hona. Ona, podiumean. Etxekoei deialdi egin, gurekin bat egiteko. Miluze ze plan ona. Bai, ez da. Gaur telebistaren aurren jarrita miluze ikusi. Aritzen pentsatzen, Ilazki, publikoarekin gaur ze animazioa izan dugu. Bai? Ondo. Ondo. Lobatxuekaz, zenbat animaziozko pelikula ikuste dituzu? Erraldoien fasean, ari da, oraindik ere. Ah, bueno. Erraldoi aroan. Orduen oraindik baketan. Laizter hasiko zara. Bazarete? Animaziozko filmen zain, zale? Bainat eta nerea? Bai. Nik Disneyekoak bai, gero ja helduenak dianak. Eta sintxan, bai. Eta albiztiek eta jarraitze dituzu Oskar sariak? Eta guztia batzen badugu gaur finalean, baina nerea sortze dut. Jakin nahi duguna, animaziozko film onenaren Oskar saria irabazte dute. Denpora. Ba. Cars, bai edo ez? Ez, da zorona. Ratatouille? Ke? Lilo eta Stitch? Nahi bai. Aspaldi izan zen. Ja, baino. Baina ez dut uste. Nik ere ez. Ez, ala, ez. Kung Fu Panda? Nire Fly. Chihiroren bidaia? Bai, honek bai. Persepolis? Zein da hau? Ez dakit, urrun bai. Ja, bai.
Esrek bai. Esrek. Nekin Toy bakarra. Story 3. Bai, legon esan zuten, bai. Rango. Ez dakitzen Zein da. da, bai, musker bat uste. Koko. Bai, igual, bai. Ez oso ona da. merezi du. Zootopia. Ba, ez dakitzen dan. Egiaztatu egingo dugu. Launa. Pasako netuz igual, nik enmendeko Vale, bai, zeintzuk. Eta igual Persepolis ona zen, ez dugu Bueno, zaten. oain gozez. Vale. Zootopia, por qué no? Ez. Ez. Bueno, eske nire ez gustatu. Tarrango zin. Cars edo Ratatouille edo... Nik hau esan mentuzke, Vale, zein. Hola, Cars izan zen nahiko Venga, ba, Cars. garaian, eta Lilo Stitch ikusi honun... Lilo eta Stitch, venga. Hola. Tal, Hola, Kike. listo. Oain zazpi. Bostaka. Bat ondo. Ba, igual Cars, ez. Cars, Ba, ez dakit. Ja, niri ere ez. Lilo Stitcheka besteak dituzte, venga, kentzen dugu. Vale. Eta pasatzen dugu... Zootopiare Zootopia ez. jarri ez du. Orduan, No, Zootopia leheno bai entzeon, ez? bai, ez. ondoz, hola ganekan, ba, kentzen dugu orain, Vale. eta kentzen dugu Persepolis. Vale. Adibidez. Eta, Eta jazta. ta ja? Bai. Vale. Ai, Bat ondo. Persepolis, bai. Persepolis nahi fly. La Zootopia, ez Zan da. bat ere gustatu. O Cars igual. Ai, Vale, Cars, Eta kentzereu. dugu Lilo eta Stitch. Bai, esareke ba. Ta, Koko igual, ez? Eta Toy Story 3. Ta, nik zer dakit. No, ja, eta jartzen dugu bat, venga, zein. Zein, Ratatouille. Ba, Hala. Denpora. Ez dakit zein, da. Urrezko galdera bainat, nerea. Egokitutako gidoi onenaren Oscar sarira izendatuta egon ziren bi. Denpora. Bueno, pues vale. Txihiroren bira jagian. Ez dakit, zagatik ez. Eta jarriak asko irabaztetu. Ba, ez Uste dakit. dut, baina ez dakit. Ez dakigu. Ez da pentsatu. Pelikula batzuk ezagutzen zen dituzten? Bai, gehienak, baina... Baina Oskarri duten o ez duten, ez dakit. Bai. Bat kenduta nik denak ikusi ditut, baina... Ederrena zuretzat, Nerea? Jo, Koko, oso polita. Bai, Koko. Eta Shrek. Shrek bat, bi, hiru, lau, danak. Ondo esaten duzu gainera, ez da erraza, ahoskatzen ere. Koko, baiezko eremuan. 2018an irabazi zuen. Heriotzaren gaia lantzen du berezik ez da. Musikaz eta... Oso tristia. Eta Shrek, baiezko eremuan. Bai. Animaziozko film onenaren saria irabazten lehena izan zen. Ah. Chihiroren bidaia, baiezko eremuan. 2003an garaile. Toy Story 3, baiezko eremuan. 2010ko zeremonia. Ondo. Lilo eta Stitch, ezezko eremuan. Bainatek esan du nahi bai. Bueno, Hawaii eta surfa eta... Karo, eta monstruak graziasko da, ez dakit. Ezezko eremuan utzi dugu Kung Fu Panda. 2009an izendatuta egon zen, Habitu. Baina ez zuen, irabazi. Ezezko eremuan Persepolis. Zuzena da? Nik ere ez. Bau ere izendatuen artean. Ez ordea, garailen artean. Ba, historia ederra da, eta euskaraz komikia irakurtzeko aukera dugu bai, eta zoragarria da, benetan gomendagarria. Ratatouille, baiezko eremuan, bai? Ze polita hau, Bai. Gustoko nahi igual iretzat. 2008an irabazi zuen Oskarra. Cars, Ez dakigu. baiezko eremuan jarri dugu, ikusita? Bai, eskotan. Zuzena da? Akatsa hori, Batera eta bestera ibili dugutan. Zootopia behondo jarrita izan duzu, Zootopiak 2017an irabazi zuen, 2012ko ekitaldian Rangok. €100, oso ondo. Bai. Desanimaziorik ez orain, Egunez egun hemen digitzu ebiltzen eta oraindik aukera €1000 eskuratzeko urrezko galderari esker. Bainatetan ere galdetu dugu egokitutako gidoi onenaren Oskar sarira izendatuta ze bi egon diren. Nerearen gustukuenetako bat, Shrek. Zer, gidoi ona, gauza asko gertatzen die? Ona, bai. Gaina Disney kritikatzeu.
Bai, ironia asko. Zuzena da errek? Bai. Ai, ama. Egitutako gidoi honenaren izendapena. Jaso ditzuen 2001eko sari banaketa. Pelikula ederra da, Chihiroren bidaia be, bai, Traumatikoa. Bai, eske ni txikitan trauma dakat pelikula horrekin eta horregatik ja kruzatu dakat. Ea gaur destraumatizatzen naizen. Lan €1, 1000 euro bihurtuko dira, urrezko galderari esker. Beñat, Nerea, Chihiroren bidaia, erantzun zuzena da. Toy Story 3 behar genuen, hau batzuez! Beñat eta Nerea, baina beste final bizaima jokatuta. 6.500 euro irabazi ditugu. Eta zakoa iritsiko da, 6 honetan, hau egiten. Etxeko eskerrik asko horregatik errentzen, zer